Iker Muñein oso pozik agertu da gaur lezamako prentsa aretoan. Jokalariak kontratu berria sinatu du klubarekin bi urte gehiagorako eta berrogeita boz milioiko klausularekin. Jokalariak adierazi du azkenean dena berak naizuen moduan joan dela eta ez duela inolako zalantzarik izan. No, para nada, jo siempre, siempre tenia las cosas muy claras, eh... No he dudado ni, ni un solo momento, eh, a pesar de que, de que, como tú comentas, han ido eh, jugadores y, personas con las que yo tenía buenas, buenas relaciones, pero, pero bueno, cada uno toma sus, sus propias decisiones. Iker Muniainek eskerrak eman dizkio klubari eta presidenteari, eta publikoak erakutsitako atxikimenduak atletiken geratzeko zerikusi handia izan duela esan du. Que es un factor de los más importantes que, que hay a la, a la hora de tomar este tipo de decisiones. El sentirte querido, el sentirte valorado por, por tantas personas, Iker Muniainek adirazi ez, atletik ekin liga jokatzea oso pozgarria da, eta txapelketa hori jokatzeko irrikan dago.